historia guztietan bezala, dago parte bat mitoa dena eta beste bat egia dena. Egia da, hori memoria kolektiboan mantendu izan dela horrela, jendeak txabolak eraikitzen zituen gauez, ustetan, goizez ezin zirela bera bota, baina ez da inolako ordenantzarik aurkitu hori dioena. Beraz, nik uste dudana da, hori transmititu izan zela ahoz aho, eta azkenean lege ez idatzi batean bilakatu zela Bilboko Polizia Municipalak ere errespetatzen zuena.